Gehienez garbitu eta lortuko zerbitzua, gure arropa normala eta txeko edredoiak eta sartzeko makina handiak. Gero animalientzako Ainoak esan duen bezala garbigailua eta lorgailua. Eta hortaz aparte, jarriko dugu impost locker bat, dela paketeria online ailegatzeko tokia. Bezero txartela dazkau, ez? Eta bertan... Eta deskontuak egiten diteu garbiketan txartela, eta txartela da mugila izango balitza zela, atzazu txartela, eta gero rekargatzen juten da, eta gero ja diruak inpatu berrian, txartelan saldoak inpatzen da. Eta orain ireki berri garela eta, bai da, norbaitek zalantzan bat edo baldin badauka, bai. Saldu da dira, zeo antxe bertan hor bizia.